Egunon eta ongi etorri bestaz besta saiora, gaurkoan abuztuak 2, berara hurbildu gara, izan ere gaur txupinazoa botako dute berako bestei hasiera emateko. Elkarrizan nagusilan elkartekoek botako dute aurtengo 2022ko bestetako txupinazoa, eta gu udaretxera hurbildu gara, eta ikusiko dugu goian hasiko gara grabatzen txupinazo hori ederra izango dela ziurrenik. Eta gero txupinazoa bota eta ondoren erraldoi eta buru handiak izango dire beran, beraz guk beraiei jarraituko diegu, eta ea nola joaten diren aurtengo bestak. Etorri ba gurekin. Naia senperrekin gaude, konta iguzu pixka bat urtero egiten duzue omenaldi hau, zergatik da garrantzitsua gaur egun ere omenaldi hau berako besta guztietan egitea? Hasi ginen duela 4 urte eta garrantzitsua da ahaztuak beti antziak izan direlako eta pixkot oroitarazteko ez. Niretzako gainera personalki agitz unkigarria da, nire amoina abuztuaren 2an, 1926an plaza honetara ekarri zuten eta berati bidali zuten. Orduan, gaur txalaparta jotzea tokatu zain nire lehengusinakin, egiarran ez dakigu txalaparta jotzen, baina familia garen neurrian zor diegu, ez? Eta justizia eta erreparazioa batez ere zor diegu. Beraz, hori errebindikatzen duzu ez, justizia eta oroitzea ez, memoria historiko hori. Memoria historikoa lantzea, beran hortan ari gara, eta Euskal Herri mailan ere gauzak egiten ari dire, baina oraindik haunitz dago egiteko. Eta gazteria, batez ere gazteria konturatzeko, ze pasatu zen plaza honetan egun honetan. Ederki, eta hontaz aparte hasten dira budo berako bestak, gogo handitzekin zaudete bi urte ondoren? Kriston gogukin gaude. Guaintxe hasiko dire, 5 minutotan txupinazoa eta topera. Ederki, disfrutatu handitz eta mila esker handitz. Vale, venga, arte.
Elkarrizan nagusilan elkarteko kideekin gaude, berako bestetan, konte duzue, zuek bota duzue txupinazoa, zergatik bota duzue zuek aurten txupinazoa? Zertaz, ayuntamientotikan deitu ziuten, aurten gu izginela elegituak botatzeko antxaferua. Eta orduan, gu ditu ginen lehenizkona harrituak, nio gero aiz kontent, zertaz, zen rekonozimento bat, gure lana ikusten zela, eta horrengatikan, teigera bastante kontent. Ergita, ze sentitu duzue txupinazoi bota eta San Estebanetan oraintxe bota duzue duela minutu batzuk? Emozio bat, ni gainera, zazabarra naiz, eta gehiago emozionatu naiz. Joder, zubaita. Eta konte guzti pixka bat, zuen elkartea zer da, edo zer egiten duzu zuek, hemen beran zaudete, ez? Bai, berez ninez gizarte langile eta egiten dolana gizarte zerbitzuetan, eta berez elkarrizan egiten duena batez ere da laguntasuna edo akonpainamenduek. Batez ere nori adintuei, egiten dire adintuei zarretxean egiten da laguntasuna eskaini, etxeetan bakardade egoeran daudenean ere, guk dugun jubiloteka zerbitzuan laguntzen digute ere garraioan, gero ere laguntzen dute, norbait baldin bada egoera ekonomiko zailean garraio taxi zerbitzuari eskaintzen zaie, erdara ikastaroa ere eskaini izan dugu, aurten ez dugu eskaini, ez zelakoz beharri, baina, igual duen urterako asmoa hori da, hau da, norbaitek eskuara ikasi nahi badu bideratzen dugu Euskaraman komunitaterat, eta erdara nahi badu gure bidez, eta ere eskaini da laguntza eskolarra egoera ekonomiko zailean dauden familien aurrei. Hori da batez ere hoixen, eta ere nabarmena izan daitekena da, joan den urtean Elkarrizan nagusilan elkarteak, bortzirietan eskaini zuela 1875 ordu voluntario edo akonpainamenduak. Hori da igual dato bat ere pixkot referentzizateko. Bai, lana ikusten dela, eta horrengatikan, jentzait, rekonozimentu dela horrengatikan. Zertaz, egin dugula lana, eta herriak eskertu dula gure antxaferunekin. Ergita zuek, 2004an, erran hauzue hasi zinetela, zein izan da ibilbidea 2022 arte? Berez, elkartea sortu zen 2004an iritsi ziren eskaera batzuk udalerat, eta elkartu ziren udalak eta bertako voluntarioak. 2004 baino lehen, beraien, hementxe daudenak ere, beraien kabuz iten zuten voluntariotza eskini batez ere zarretxean, edo, ospitala deitzen diote ospitalan, eta 2004an sortu zen elkartea, eta elkarteak egin zuen, izan du bere ibilbidea 2010 arte, bere kabuz funtzionatu zuen, eta 2010an, voluntario taldeak izaten duzte epoka goxoak, ezain goxoak, eta 2010an bajatu zen ez parte hartzea, deitu zuten udalerat, eta etorri ziren gizarte zerbitzutara, laguntzen ahal genien, edo pixkot bultzatzeko elkartea. Orduan gizarte zerbitzutean hasi ginen 2010an Elkarrizanekin, hasi ginen elkartzen, hilabetero egiten dugu koordinazio bilera bat, profesionalizatu nahi izan dugu zerbitzua, segurua, ordainketak egin, formazioa. Eta hori, eta nola bildu genuen jendea, lurraren egunean adibidez Ramontxo kontatuko du, nola izan zen? Lurraren egunean jartzen zuten estantiki bat, eta eukizin orduan Marian Biurrarena zena orduko presidentia eta Jokin zerbitzu sozialekoa, eta guri errantzuten ni ordu nintzen jubilatu berria, eta errantzuten nahizu hasi zerbaitan, eta nekin zeiken ahal nuen, eta lehenbizian bihalen lauten klinika eta laguntza batzuk iterat, familierik ez zuen persona batzuntzat. Gero, bertze batzuk hasi zen bertze gauzatzuk iten, eta orduan, hau nera onduen den honek, oki bilkitzen lehenago, transportian, garraioak egiten jubilotekatik lesakati berarat, eta beratikan lesakarat. Eta orduan bihartzuten laguntza, eta ni beti txoferri bilen itzen, eta orduan, erranoten nahi nuen hasi. Eta hortxek hasi nintzen.
Eta gero honekin, COVID honekin eta izan dugu bolada bat baja, eta gero hasi ginen, hastian 2 aldiz ateitzen xarrak itzuli bat iten Herri Barna, berako residentzia San Josetikan. Eta holoxen, eta gero, bertze, gara bastante ekipo honen barrenian. Batzuek eskola matiko, bertziak kantukoz, bertziak xarrak ateitzeko, eta benpe COVID ondotikan izan dugu Kriston Alegria zertat, haunistan etortzen ginen, egotzen ziren gure esperuan. Eta haunistan, igual, gu 10-12 lagun ibiltzen ginen, gehienaz, 12-13 gehienaz, eta orduan, haunistan izaten zen, jende gehiago esperuan ateitzeko eta pena ematen zuten, zertaz, jendeak nahi zuen ateri eta nun posible. Horrengatik nahi dugu eskatu, jende gehiago sartzen alden, sobretoa gaztia, zertaz gu ja adin batin gara, eta jende gaztia segida izateko. Ederki, hori da zuen mezua, ez? Gazteak ere bai hurbiltzea eta parte hartzea elkartean garrantzitsua delako, ez? Hurrengo generazioak ere kontzientzia hartzeko eta elkartean sartzeko eta partekatzeko zuekin. Eta azkeneko galetuko dizuet San Estebanak jada hasi dire, imaginatzen dut 2 urte ondoren gogotxo hartu dituzuela eta gaur ze plan baduzue San Esteban hauetarako? Gau pasain berdu dena. Zare txeako espezialki leire, lan honitzen dola, Pedro, Mauge, denak. Izena mizia eta tiena garrakia izatea, langile guztiek zertzez asko sufritute hori COVID horrekin eta lanaz, izinateri eta mediku, ere bai, eta enfermenak, denak. Milizian ez, maskarilik eta dosik gabe gaine milizian aizgezki eta sufritute honitz. Bai. Beraz, beraiei eskerra handiak, ezta? Eskerrik asko. Gora San Esteban! Aitor Elespuruekin gaude, berako alkatearekin, konta iguzu pixket Aitor, nola ganda urten berako besten antolakuntza? Ilusioz eta gogo handiz, ikusita nola egon garen aintzineko urteetan. Eta bai, badakite besta batzordea potente bat egon da, eta gazteak ere hurbildu dire, eta kultur zinegotzia ebili da hor gehiago, baina gustora gaude, emaitzakin. Eta 2 urte ondoren programazioa aldatu da? Bai, gauza batzuk beti aldatzen dire, adibidez besta lekua edo aldatu da. Helene altzaten izaten zena, orain Tokionako patiora eraman da, hor estalpe berri bat egina dago. Inauteritan da kontzertuak egon ziren eta ikusten genuen tokia proposatzela. Altzateko plaza polita da, baina hor beti dago trafikoa eta bar, eta hau ikusten dugu eremu seguruagoa dela aldortatik. Eta hori izan da aldaketa bat, gero ukaina urten altzaten ez da egonen. Ur konfederazioak ez digu baimena eman, guk eskatu genuen, baina ez zaigu iritsi baimena eta aurten ezin izango da hori egin. Orduan altzate gelditzen da pixkat aldatua aurten. Baina besta eremu bat irabazten dugu. Eta ero badakit kontzertu mailan eta gauza gehiago programatu direla. Hor gazte asanblada ibili da antolatzen, gero txosna batzordea ere badago, eta hortik proposamen berri batzuk egin dire eta gustora bai. Beraz, aurten gazteak gehiago mugitu dire eta antolakuntzan laguntza gehiago baduzue zentzu hortan? Bai, horre bere garaian gazte asanblada bat egon zen beran, gaztetxeakin eta lan egiten zuna, baina etzen erreleborik egon. Gazte horiek helduagoak dira, eta ematen du, aurten gazte batzuk mugitzen hasi direla, beste batzordean parte hartzen, txosnan ere parte hartu dute, eta hori nabaritzen da, hori gauza positiboa da beti. Eta bertzalde, lehen komentatu nauzu, azken aldien agresio sexistak ari dira egoten inguruko bestetan, eraman duzu aurrera protokoloren bat beran bestetako?
Bai, talde feminista aurreko urteetan ere, bere protokoloa bazuen, guk gizarte zerbitzuen mankomunitatetik ere bai, genuen protokoloa, baina urtengo berritasuna da, Bortziritan badugu berritasun zerbitzua, berritasun teknikari bat dago hor lanean, eta beraiek proposatuta badugu eraso sexisten aurrean nola jokatu protokolo bat zehaztua. Eta erne egon beharra dago, badakigu ze gertatzen ari den zoritxarrez beste herritan ere bai, eta ibili gara, hor ostatu eta pixkata saltzen protokolori zertan den, nola jokatu behar dugun, lila puntua ere egonen da, asteburuan, eta erne gaude, baina ez dugu alarmarik sortu nahi, da pentsatu nahi dugu, dena ongi joanen dela, eta elkar zainduz eta errespetuz. Hori da. Ederki, orduan, imaginatzen dut, berako alkate izan da, aurten 2 urte ondoren gogo handitzekin hartutu zule bestak, ez? Bai, gogo handiz eta gero urduritasun puntu batekin ere bai. Hor txupinazoa egin da eta hau dena martxan dago, baina aurreko egunak izan dira pixka niretzat, urduri edo hau antolatu beharra, bestea lotu beharra. Igual engranajea gelditua genuen eta berriz hori martxan jartzea. Orain gustora, dena ongi atera da, hasieran behintzat eta gustora gaude. Ederki, oraintxe bota duzu txupinazoa eta gaur ze plan izango duzu gaurko bestetako lehenengo eguneko? Orain elkarrizanek bota du txupinazoa aurten eta hemen beraiekin gozari txiki bat egingo dugu. Eta gero joanen naiz, aperitibo hartzera, lasai, bazkaldu eta arratsaldean pixka nahi nuken deskantsatu, deskantsatu eta lasai ibili eta beti erne egon behar gara, beti telefonoa gainean, beti bada zerbait deiren bat, hau falta dela, beste falta dela. Gehien mal lasaitasuna. Ederki, disfrutatu onditz bestetaz, eta urrengo urtean egongo gara berriz ere, baina urten disfrutatzera. Hori da, zuek ere bai. Maialen Txantre eta Ines Matxerenarekin gaude, berako udaleko zinegotziak ditugu, eta konta iguzi pixka bat, errandigu Aitorrek montatu duzuela aurten punto morea. Esplikatzen bada diguzue pixka bat zertan datzan? Bai, antolatu da, badugu Bortziri mailan berdintasun teknikaria eta horrekin batera berdintasun batzordetik antolatu da Bortzerritako bestetan puntu morea. Puntu lila barkatu, eta beran izango da larun batean, gaueko 12:00 goizeko 6:00 uste dut. Txosnagunearen onduan, egongo dire 2 pertsona, pixko bat edozein zalantza, edozein duda, edozein norbaitek babesa behar balin badu edo, egongo da puntu lila larun batean. Ergita, izan da lehenengo urtea, ez? Jartzen duzuena puntu lila edo aurretik egin duzue? Aurretik egon izan dira, bai, beste urte, duela 2 ez, duela 3, eta aurretik nik uste dut bai egon direla punto lilak edo bai izan dira beste urtetan. Eta zinegotzi bezala, hasi duzue aurten, bestak udaletxe goian, zer moduz bizitu duzue txupinazo hori? Desberdin, azkenean herri guztia dago plaza Norbetian, dago hemen goitian, bertze ikuspuntu batetik, polita da baita, dena gogoakin ginen eta konten. Imaginatzen dut 2 urte eta gero, kriston gogoekin hartu dituzuela, ez? San Estebanak aurten. Bai, gogoak eta unkitutak ere, ez? Aurreko omenaldiaren barnean, eta bai, oso polita izan da. Aspaldian ez nuela txupinazo egunean libre izaten eta oso polita. Eta, gaurko ze plan baduzue berako bestei hasiera potente emateko edo? Bazkaldu
eta deus ere herrian barna ibili, gero kontzertuak ikusi, gaur ere herriko jendean kontzertuak direla, eta deus berezirik gabe, dena gogo handiakin gaude, eta kanpoan barna ibili. Ongi pasatzea, ez? Ongi pasatzea. Patxi Castillorekin gaude, Euskara eta Kulturako batzordetan aritzen den berako zinegotzia. Konta iguzu pixka bat, nola bandire aurten berako bestetako programazioa egiteko antolakuntza eta nola joan da? Egun hon, ongi ilusioz hartu dugu, ja nolabait ikusten zen, azkeneko 2 urtetako geldiune honekin, alabeharrez gelditu behar izatekin, duda zen, nola pandemiak ze bilakaera edukiko zuen, biltzen hasi ginen bestak egiteko intentzioz, noski. Lan hortan egon ginen, nahiz eta ez genekin ziur nola joango zen egoera eta debekuren bat edo izango zen edo gomendioren bat etorriko zen nonbaitetikan. Baina dena ongi edo uste bezein ongi joan da, nahiz eta kasu batzuk eta segitzen duten horri izaten, baina ez digute baldintzatu bestak antolatzeko orduan. Eta ongi, ilusioz hartu ditugu aurtengo bestak, ilusioz hori prestatzeko ardura ere bai. Azkenean besta batzordea irekia izaten da, nahi duten herritar guztiek parte hartzen dute, bai gazte, heldu, berdin du edozeinek. Deialdiak irekiak dire eta nahi duten guztiek, azkenean herritar guztientzako bestak dire, eta herritar guztien aldetik antolatzen baldin bada ongi. Eta horixe, hilabetero, biltzen, nahi zuten guztiek proposamenak eginez, urteroko hitzordu fijo batzuk daude, herriko eragile ezberdinak erraldoiak direla, dantza taldea dela, berako musika banda ere bai, eta azkenean eragile ezberdin pila daude urteroko zitatan utxik ezin dutenak egin. Gaur adibidez erraldoiek lehenbiziko jira egingo dute, bihar San Esteban egunean urteroko plana dantzak eta bertsolariak eta udal musika bandaren kontzertu izango dugu. Orduan kontu horiek urterokok direnez, horiek nahiko argi gelditzen dire, eta gero daude urteroko proposamenak, aurreentzako ekitaldiak nola lotu, zer jarri, non jarri, arratsetako kontzertuak ere bai, jendeak zer nahi duen, zer ez du nahi, zer dagoen modan edo zeinek erakartzen alduen gehien. Herriko musikari tarte bat ingo dugu, gaur arratsean Janus Lester eta Joseba Beleno harriko dire, herriko bitalde direnak. Eta ongi, gustora, ja ze maitza eta jendeak ze harrera egiten dien, gauza berrikuntza guztiei. Ederki eta aurten ikusi dugunez programa pixka bat ezberdina izan da aurreko urteekin alderatuta. Konta guztu pixket antolakuntza aldetik eta ere bai musika taldea gehiago egon dire edo gazte batzuk hori errandakute, ez? Aurten kontzertu aldetik eta gola horri kutsu gehiago eman zaiola edo, eta konta guztu pixket zehalak eta egon diren berako bestetan aurtean. Egia da azkenean, bera gure herria herritik kanpo ezaguna baldin bada, honitzetan da herriak ditun musikari kopuru handigatik, ez? Taldea honitz daude, musikari honitz, ez dakigu zergatik eta nola dagoen hemengo kliman edo zer dagoen sustatua hor. Baina musikari indarra eman nahi izaten zaio, urte batzuk izan ziren diru honitzik etzegonean krisiak gogorrago betzen zuen hortan, presupuestoak gutxi ziren eta
musikari eragin zion, ez? Eta ezken honik ikusten olako herri batean, musikak gehiago sufritu behar zunik, kulturak azkenek urtetan ederki sufritu du, eta horregatik musikan ere indarra jartzen diogu, ez bakarrik arratsetan egiten den musikan, baizik eta egunian zehar ere dagoen musika hortan. Gaur Janus Lester eta Joseba Belenuer daude, bihar Tirri Anteri DJ-a dago, gero ondotikan trikidantzere hariko da, eta trikidantze gainera ez du saio bakarra egingo, atxaldian joko du eta gero arratsean ere bai. Eta gero hortziralian kaleko urdangaken kontzertu izango da, orain nahiko aditzen dire jaialdiz berdinetan eta hola, eta gero azkenik larunbateko bi kontzertuak, Noah and the Helldrinkers, blues taldea, bluesa baino erritmoko taldea, eta gero agitz ezagunak diren Willis Drummond ere bai. Baten bate herrian bizi dela, teknikaria ere beratarra dela, eta azkenean herriarekin lotura estua duen taldea da, eta beti harrera egiten dugu. Eta hortaz aparte, musikak presentzia gehiago ere badula. Gaur atxaldeko 7 Laruna Izpelkarteak antolatuta batukada dago, herriko ostatuetan zehar, herriko komertzioetan hariko dire, hor parian itzuli batea antolatua dago, eta hortxe juerga izango da, gero gaitariak ere utxik ezin dute egin ezpelurkoak urtero etortzen direnez, txaranga ere izango da. Musika herriko txoko ezberdinetan orduro baldin bada gehienetan izango da. Eta berrikuntza aldetikan tokatu zaigu, erabaki dugu, nola berriki Tokionak kiroldegiko zelai gorrian aterpe bat egin den, eta inauteritan trikidantzek bertan jozun, eta estalian badazpada segurtasun pixkot ematen digu, eta leku horrek ematen zigun olako puntu bat gehiago bestan lekuz pixkot mugitzeko. Honitzetan ikusten genuen, Altzateko plazan kontzertua zela eta hurbiltzen zela jendea, baina kontzertuz aparte txozenagunean nahiko hutsa gelditzen zela honitzetan, eta jendea bertaraino mugitzen ostatutik nahiko komplikatua zela. Orduan orain erabaki dugu, kiroldegiko zelai gorrian txozena jarri, kontzertuak jarri, eta ja ostatutik gertu gelditzen den hortan, ja horrek harrera hobia duen. Eta gero azken 3 egunetan, lauan bortzean eta 6an bazkaria daude, 4ko bazkari feminista eta 6ko herri bazkaria, bertan ere egingo dire, aterpiak ere lagunduko digu itzal pixkot egiten. Eta horixe tokatzen zaigu, berrikuntza horiek, ja jendeak ze harrera egiten dion, jendeak gustora hartzen duen leku aldaketa hau, eta txozenagunea ere indartzen dugun, zentzu hortan. Ederki ikusten dugunez, bai musikalki, bai programa aldetik kriston varietatea dago, ez genero aldetik, eta musika erraten duzuenez bultzatzen duzue ahalik eta gehien euskal estena garrantzitsua da taldeak ekartzea eta musikari duen garrantzia ematea, ez? Eta genero handitzetan ez publiko guztietarako eta gustu ezberdinetarako, orduen hori ederki dago eta programazio ederra ematen du hori antolatu duzuela, beraz seguranago beratarrak eta kanpotik jendea etortzen dena handitz disfrutatuko dutela bestagoetaz, eta imaginatzen dut zuk gaurko ezakizte plan izango duzun lehenengo egun honetan. Lehenbizko egun honetan, orain pote bat edo bertze hartuko dut lagunekin, gero bazkaltzera joan, atxaldean batukadako buelta hortan txozna irekira 7 izango da, orduan txozna irekira joango gara, han ere zerbait hartu, gero kuadrilla afaria dugu ere bai, kuadrilla afaria ez dakigu noiz bukatuko den, afaria bai, afari ondokoak ez dakigu noiz bukatuko diren, baina gero txintxo jamar edo alik eta goizena edo alik eta osorenak egoten, biharko egun handirako ere bai, San Esteban egunerako, goizian badugu zer egina, badugu zer ikusia, eta orduan alik eta gehien aprobetxatu nahian egunez dauden bestak, eta arratxez ere bat eroriko da, seguro. Bai, ederki, behar da, eta gehiago herriko bestetan, ez? Disfrutatu barra dire atopera. Bai, gainera aurten, kasualidadez tokatu zait, baina aurtengo bestak ditut libre, lanera joan beharri gabe, orduan nahi duten moduan, edo alduten moduan, uzten diaten moduan, ospatuko ditut, egun guztiak.
bestek hasiera eman dute, beraz hurbildu gara erraldoi eta buru hondien gana, eta galetuko dugu pixka bat herriko gazteei eta beratarrei ea zer moduz hasi dituzten bestak 2022 honetan. Goazen! Ze txarangakoa zara? Incansables txarangako gea, eta hementxe, bera gaur etorri gara txupinazo egunera, eta hemen izango gara, festa guztietan. Eta zuek nongo txaranga zate, Txaranga, Tolosarra, Hernaniarra, dala esaten dugu, baina bertako kidekea, Nafarroan herriberatik hasita, baita hemen ingurukoak, Bortziretakoak eta baita Gipuzkoakoak. Ederki, eta berako bestetara etortzen zarete urtero edo zuen lehenengo urtea da? Ez, urte asko daramatza txarangak hemen, eta egia esan oso gustua izaten herria da, festak gironekok izaten dira, txarangare gustokoak jendek, eta gustua izatega, 2-6 egunero. Egunero jotzen duzu bestetan? Bai, egunero izaten ditu konpromiso desberdinak. Batzutan, goizeko erronda edo poteoko erronda izango litzatekena, gero batzutan arratsaldetako buelta edo zarren egoitzara buelta, baita migatuak izaten direneran, eta gero gauero ere jotzen dugu. Ederki, eta imaginatzen dut 2 urte eta gero, nola hartu duzue berako bestetan jotzea? Gusto handiz, egia esan urte tristeak denontzako izan dira, baina guk ezin genuen lanin, udaran batez ere kontzentratzen dira, eta festak ez dira ospatu inongo herritan, eta egia esan oso gustora hartu ditu, gogoz gaude, nabaritzen da, gure artene bai, eta jendeare ala nabaritzen dugu, gustoz, saltoka, eta egia esan oso gustoa denok bezalaxe. Erkita, zute instrumento jotzen duzu? Ni perkusioarekin, ni bonboakin nahitzen naiz, eta txarangan behatzi musikare izaten geha, eta egia esan naizezko instrumentokin eta perkusioarekin, nola ala moldatzen geha bai. Erkita, gaurko planik baduzu beste egiteko? Lan orduak tokatzen zaizkigunean, ondoren deskanso orduak izaten dira, batzuek deskanso garaia aprobetxatzen dugu sozializatzeko, beste batzuk ohearekin dituzten zorrezko orduak eta kitatzeko, baina bai, festan atatzen da. Egin gaude, tambor jolea, kontegu zuzetaleetakoak zatezuek. Pelur taldekoak gara, Iruñekoak. Iruñatik torri zate eta berako bestetatara tortzen zate urtero edo da lehenengo aldien? Nera itea dela maizua 33 urtez, eta ni aurten hemen bera 10 urtez jotzen. Orduan urte parrastera ematen duzue beran, eta aurten 2 urte eta gero jo gabe pandemia zela eta nola hartu dituzue bestak? Gogotsu eta gainera aurten lehenengo aldiz berako eskola taldearekin, gaita eta danborre eskolakin atea gera, hasi que oso kontent. Eta ze plan duzue, egunero joko duzue, gaur soilik? Egunero baitugu dianak, gero erraldoiak eta dantzak, eta baita ere atxaldetan pixka bat animatu eta larrain dantza eta baztango gaita. Orduan, baduze kriston lan pila egunero gongo zarete jotzen, baina emango dizue denbora besta pixka bat egiteko edo? Beste egiteko hori beti, baina gero kumplitu barra, hasi que goiz goera. Imaginatzen dut alera arraspollita dela, ez? Txistua eta danborra jotzea berako bestetan. Hori beti, gainera hemen kriston ambientia dago eta oso gustora etortzen gara jotzera. Disfrutatu beste zaundit. Eskerrik asko eta berdin. Peio, Unai, Eneritzetan nahiarekin gaude, beratarrak zarete, zer muz hasitu zuen bestak? Artezke ongi, hasi gara eta... Lehenengo gozaldu dugu hemen eta gero joan gara plazara ikusta txupinazua. Eta ze gogo bizatzen hasitu zuen 2 urte eta gero? Bai, ilusioz. Ez ginen bizautzen elkarrikin
eta, bueno... Aurten ezagutu zarete beste hauetan? Más o menos, antzia ginen. Antzia ginen, 2 urte ikusi gabe ginen. Zer egin behar duzu gaur berako bestetan? Eta gero jamara bazkaltza eta gero ez dakit, no se, jolastuko gara tola. Bale, eta badiremen barrakak edo batuzue jolasteko? Larren eloka, autos de choque eta olako gauza. Aparkamentuan. Bai, erketan burua hundi eta arraldoiak gustoko duzue? Bai. Eta orden hemen zaudete orain pasitan eta pixka bat ea jotzen dizueten da eskapo edo zertan izate. Bai. Bueno, bai, ederki, pues arrasongi pastu bestetan eta disfrutatu pila. Enara, Lexuri, Luka eta Saioarekin gaude, zuek ere berratarak zate? Bai. Eta zer egingo duzu gaur bestetan? Barraketara joan eta jozta. Gelditu. Eta zuek zer egingo duzu, hor ze plan duzu, familiakin bazkaluko duzue? Bai, ni bai. Eta gero joan behar gara dantzatzera eta hori. Eta ze 2 urte eta gero gogoak bazin dituzten berako bestetako? Bai. Gogo handitzekin hartu duzue orden. Eta, bueno, orain burua handi eta arraldoiekin gaude gustoko dituzue? Bai. Bai, eta zeina guztuen gustokoena edo burua handi edo arraldoi gustokoena? Nerea pasa jaun. Nerea la mía. Nerea la mía. La mía bai, eta zuria? La mía. La mía ere bai. Bueno, pues ederki, pues pastu arrasongi bestetan, disfrutatu pila bat, barrakekin, burua handiekin batuzek kriston goz pila egiteko. Eta, bueno, pues ongi pastu. Xuriakin, zer zate, peña bateko, kuadrillakoak edo da berako bestetako blusa uniformea? Peña kuadrillako blusa. Berezin arrago genuen, orain dela 2 urte nola gertatu den gauza eta ero ezin izan genuen indugu aurten eta indugu 15 personak. Jo, orden estrenatu duzu aurtengo blusa, kuadrillako blusa, ez? Bai. Ikusten dugu, beratar guztiek zer egiten duzu, kuadrilla bakoitzeko ematen duzu blusa ezberdina edo nola? Bai, lagun taldek elkartzen gara eta egiten dugu bakoitzak bere blusa. Eta zuen kuadrilla nola izena du? Betikuk. Nola? Betikuk. Betikuk, baduzor gorria ber ikusten dea? Ah, beltza baduzor betikuk jarria, eta betikuk ze bada, hemengoak zatelako denak edo? Betitikan gaira lagunak denak do. Ze plan baduzue gaurko? Bai, seguramente joango gara ikustera. Gero barrakak eta gaueko 11etan bada kontzertu hemen. Baita egiten da larraindantza. Gau ere egiten da larraindantza hemen eta egiten da bikoteka eta da gaitzko egiteko. Eta zuek goten zate dantzatzen larraindantza edo ikusten?
ez Irati, barkatu, Inma eta Dorleta erraldoietan ibiltzen zarete dantzatzen, eta bueno, horren dugute justu zu aurten sartu zarela berriki, ez? Zer moduz hasiera hori? Ba, ongi, arraroa pixka bat, adik gara, enun inoiz probatu da, baina ongi. Eta burua honditan ibilia zinen lehenago? Osa, urte sartu zara, direkto erraldoietara dantzatzera. Bai. Normalki izaten da ez, transizio bat lehenengo burua hondiekin eta gero erraldoietara edo ez? Ez da... Hemen zuzen izartzen gara ja erraldoiak hartzera. Normalian buru handiak txiki hauek aurrek eramiten dituzte eta gu zuzenien erraldoietara. Eta aurten komentatu digute kriston lana izan duzuela eta onditza egon zaretela prestatzen erraldoiak ateratzeko berako bestetan, nolako izan da lan hori? Azkeneko 2 urte hauetan ez egitearen ondorioz, entsaio gehiago behar izan ditugu martxan baratzeko eta jende berria bazen eta dantza berriak asmatzen eta entsaio batzuk gehiago egin ditugu bertze urtetan bezala. Eta ez duzu orden gogoa onditzez 2 urte eta gero izan da ezberdina aurten hasiera hori edo berdin-berdin? Berdin. Ta listo. Urtero bezala, ez? Lasi. Gaur ez dakit ere ze plan baduzuen bukatzen duzunean dantzak zer ingo duzue? Bazkari bat. Ingo duzu erraldoien artean bazkaria edo... Guk konparsak egiten dugu azkenko egunin, zen egunero bateri bar dugunez egiten dugu azkenko egunin jakautzen dugulikan bazkari bat. Gaur bakotxa bere kuadrillakin elkartuko da, deskanstuko du aldunak eta bertziek, juergan segituko dugu. Bueno, ederki mila esker handitz eta disfrutatu pila bat. Vale, eskerrik asko. Duzue bestetako? Dugu kuadrillako bazkaria eta gero ate. Eta gero gauin zer egin behar duzue? Ateri lagunakin. Joan barrakatara eta erosi txurruk. Txurroak erosi, hemen badago txurroak erosteko ekartzen duten karro horietako bat edo? Ustez daude barrakako lekutan. Furgoneta bat. Eta, 2 urte eta gero, zuek zenbat urte zein dituzten duela, pandemia hasi aurretik, horretzen zate? 10. Eta orain, zenbat bat duzue? Nik 14 baran. Ostres, eta 2 urte eta gero orain, ahonditza aldatu da, 10-etatik 12-13 urtetara, orain nola hartu duzue beste hauek? Hobe. Pasatzen zu hobe, gero eta hundigoa gero eta hobe. Gauz gero egiten altuzulko. Orden, emozio handitzekin hasitu zuen? Bai. Ja, horitzen zineten azkeneko txupinazua nolako izan zen? Ez zineten horitzen, eta nola bizitu zuen txupinazua zuek? Ongi, gogukin. Erki. Bueno, arrasongi pastu beste hauetan, eta disfrutatu pila bat, barraketaz, musikataz, kriston plan pila dut zuen beran. Orduan disfrutatu pila bat. Ongi pasa. Zatez? Bai. Denak beratarrak? Bai. Beran, kriston jende pila, kriston kuadrilla pila zate, Bai, denak. Eta zuen kuadrillak nola izena du? Bueno, bat jugu pare bat, emantzak eurre eta... Eskapo eta... Eta nola? Xirikak. Eta duzue blusak zuek? Bai. Mandatzen jugu ditera bertzelekutara. Gure diseinukinta. Bale, duzue 2 kuadrillan dako blusa bana, ez? Bai. Eta aurten, ja izan da lehenengo urtia blusak egitez, duela 2 urte etzagon bestik, orduan ez dakit zinuten edo ez? Batxugu dula denboratik. Eta zer moduz hasi dire bestak? Txupinazua emozioakin hartu duzue 2 urte eta gero nola zituzue? Ongi, gogo onditzekin. Ikusten dizuegu denak arres animatu zauztela. Bai. Hori ere baina berritzen da beroa urarekin. Bai, ostin berua. Pistolak ere bai zu, kriston berua. Ikusten dizuegu pistola
Goikoietik ere egon dire ura botatzen, hori da tradizio bat edo aurten bakarrik? Aurten, berungatik. Gainera imardizue kriston berua egun guztietan, baina bueno, hobe ez, beste egiteko. Bai, egun ditxarra baina hobe. Eta gaurko ze plan baduzue? Pues bazkaldu eta gero aber giro atola. Bueno, pues arrasongi pastu bestetan eta disfrutatu pila bat. Zapel batzuken, brillantiekin, hau ze bada, kuadrian blusa izan beharren zapela edo? Guiño, tenemos que dar el cante. Tardón, pues... Hay que ser originales una vez la verdad. Atención. Destakatzeko pixko zebertzera denak xuri, espainolo gorria eta blusa, pues gu diferente. Hay que destacar. Orden hartu duzue, hola, zapela, brillantiekin, unikorniak. Gero ez txugu abaloriuk, patu txugu akotxa bere airera, eta ale, aintzina. Urtera gauz diferentiak. Urtero ze baduzue, ezberdina egiten duzu urtero? Urtin maskaria ingen denak iguala, pues aurten gorba. Lehen urtin COVID, maskarilla... Maskarilla pollita, pues aurten gorba, brilli. Ederki, eta urtero, eramango duzue egunero zapela edo egunero aldatzen duzue luka, nola egiten duzue? Zapela momentuz bai, egunero. Eta banik bai, importantia, bere honekin... Kriston berua, bai, erran hau zuen, gauz zaiek ez galdetzeko, ez ustela sobera ongi beruagatik da igual, isolazioa da ekamateko. En parte bai berungatik, bertzela alkola. Beruan kulpa dena. Alkola guk ez dugu daten. Zerbezak ere. Herri honetan denak txintxo, ez? Kas limon, kas naranja, Coca-Cola, eta ja. Ederki. Eta bueno, bi urte eta gero eran duzunez pandemia gontzen, nola hartutu zaurten besta? Gogo hunditzekin nola? Normalin, gu denak lanin, eta beti txupenazo eguni, pues, 3, 4, libre, bina horten 10 persona libre lortu dugu, txupenazo disfrutatzeko tope. Jo, ederki, eta gaurko ze plan baduzue? Txupinazo eta gero bazkaldu eta mozkortu. Garajin, mozkortu eta gero ja gauinate, de bares, Xuga publicidad. Bai, errande gute beratarrak. Hauek dire gora San Fermin erraten. Ez omen dire San Estebanak. Bai, San Estebanak. Bihar da santua, San Esteban, Irun. Bihar goizin meza, aurrezko dantzatzen da, eta txaldin dantzatzen da, herriko dantzarik berriz aurrezkoa. Está todos vestidos elegantes, con vestido... Oren bihar brillanteak eramango dituzte, baina elegantia gaukak orain. Oida. Hemen zitzilika, bihar ja elegantes jantziak. Hombre. Bihar maquillaje, gona... Eyeliner... Ederki. Bueno, pues disfrutatu ahondiz aurka egunaz, badakegu gauza hondiz badirela, que bueno, ongi pastu. Berdin. Urtzi. Eta zuek, baina gustatxo, zuek bila izadete blusa berde batekin, zuek ze kuadriagoa izate? Baito, eta hoi ze bada, izen hoi? Ez du ideika, nahi gara. Egin pentsatzen, ez genekin zei jarri, errantzun batek izen bat, ondoko errantzun baito, eta pos baito. Hor txagalitu zen, ez? Originala, ez? Exagerao. Eta zu ze kuadriagoa zara? Ni erori arte. Hoi ere izun originala, raspollite. Badu historia baita, bai. Badu historia ere izen horrek. Bueno, historia pollite edo... Bueno, igual, lo bez kontatzekoa, bina bueno. Bueno, utzuko dugu. Hori da polita dela seguro. Bueno, eta gaur ze plan baduzue bestetako? Gozaria, gero txupinazo, bazkaria... Bestataz disfrutatu. Eta jazta. Mozkort. Aspaldiko parte. Bazkaldu, ongi pasatu, gero arratxa, hobe pasatu, itxera geto. Mozkortu hori ez da itxuski, hori ez. Nioala da. Bai. Bueno, eta bi urte eta gero hartu duzu gauekin bestak. Baiet. Aiz guztara. Usten datzugu denei arrez animatez ustela, Ez animatuk ez dire bestak. Uzalmeago animatuk... Hala, bihar da ez? Bai, bihar da. Ikusten gu beratarrek zatela kriston animatuak.
eta bestetan dena ematen ikusi dizuegu. Aspaldiko partez biharra zen gogukin hartuko bai. Ederki, bueno, pues orden, ederki pastu bestetan, disfrutatu pila bat, eta bueno, hoi da, nola izaten diren urrengo egunek. Mila esker. Amatxi, ongirago, amatxi, ongirago. Haupa bera eta gora kaskante askatuta. Hau, ignotu, kuadrilko ere bai, ignotu. Hoi, kuadrilko txintxuela, ez? Hortik kuadrilkoa, bai. Bueno, ongi pastu. Mila esker. Ziklista profesionala zarela hori egia edo gezurra da? Gezurra, dena murmullu. Eia. Tour de France. Ez, hau bai ziklista profesionala, hau aizkolaria berez, aizkolaria. Zu aizkolaria zara? Aizkolaria? Bai, harreki hor guztitan ni, bai. Iker Vicenteri hor pelea honek egin dizkio, aurten, bai, hor dago. Egurra ematen gezu, ez? Ez dut nahiko, mio, normalin bai. Ez da honin kamararik orduan, mio, guai. Kamara atzean, kristona aizkolaria amorratua, ez? Hori erratente, ez da izan. Dago pelean bai, zaila dago, mino, bueno, hor dago disputatzen generala, egunen hor, lantalan, nior laguntzikot entrenatzen, mino, hor. Hemen urte pare batera Iker Vicente ikusko du, hor, sufrituko du, unai etxegara jaundiarekin, bai. Ederki, bueno, grabatuko diogu, egote botela. Biali berari, bai. Ederki, eta gaur ze plama duzuen? Gaur zintxo, amabitako etxera. Batukadan, kapoeira egin dantzatu, bai. Kapoeira egin gauza batukada? Bai, irakasen ez kapoeirakoa baita eta hor txenago bai dantzatzen eta egurrean, bai. Hori da, beran tradizioa, ez? Batukadan kapoeira egotea egiten, ez? Bai, hori arratsaleko 7 normali. Arratsaleko 7 kapoeira, ez? Urtero egiten da. Arratsaleko 7 batukada eta betiko tradizioa eta egurra eta gero bokailean ikastolako zatu eta egurra, bai. Ederki, bueno, pues ongi pastu, beraz dago bestetan, disfrutatu aizkorak izuk bizikletakin eta kapoirakin ere, bai? Bai, berregizu baita ongi pasa eta haunitz entrevista bitzekin. Eta Mikel Mayordomori agur bat, a ber, programa hona egiten duen Mayordomok, bai. Ederki, Mikel gure kamara da, haunduz baite dugu, eta hamburgur bat egongo digu beraki. Artista Mayordomo! Gaurko bestaz bestako saioari amaiera, ikusi dugu txupinazotik hasi gara, eta gero segitu dugu erraldoi eta buru handiekin berako besta hauetan, bihar San Esteban eguna izango da ofizialki, eta ikusi dugu beratarrak animo handitzekin, bai gazte, zaragoak ikienak ere, goga handitz bat zuten bi urte eta gero berako bestak berriz ere hasteko, eta hoxe guk gaur utziko dugu, gero egongo gara, txaldean ere bai, zehoz ere grabatuko dugu, kriston giro egongo denez, eta mila esker gurekin egoteagatik besta hauetan.